Pertsona heldu gazteen artean gaixotasun neurologiko ohikoena denari buruz hitz egingo dugu. Esklerosi aniskoitza. Ohikoa da esklerosi hitza entzun eta esklerosi aniskoitza elarekin lotzea. Alboko esklerosi amiotrofikoa gaixotasunarekin. Baina batak ez dauka bestearekin zerikusirik. Ela gaixotasun neurologiko degeneratiboa da. Eta esklerosi aniskoitzak berriz nerviosistema zentralari eragiten dio. Esklerosi aniskoitza ez da uste bezain gaixotasun arraroa. Izan ere, 1000 pertsonako 1,2 pertsonak duela kalkulatzen da. Eta autoistripuen atzetik, gazteen artean, bigarren desgaitasun kausa da. Normalean, 20 eta 40 urteen artean diagnostikatzen da. Eta gehienak emakumeak izaten dira. 4 lagunetik 3. Sintoma batzuk ohikoak badira ere, hala nola zentzumen arazoak, paralizia, nekea, oreka mantentzeko zailtasunak pertsona bakoitzari desberdin eragiten dio esklerosi aniskoitzak. Horregatik hartzen du 1000 aurpegiko gaitza, ez izena gaixotasun honek. Gaur-gaurkoz ez dakigu zein den gaixotasuna agertzeko arrazoia eta momentuz zendabiderik ere ez dauka. Hori bai, ez da gaixotasun kutsakorra, ez da hereditarioa, ez da hilgarria ere. Hain zuzen ere, esklerosi aniskoitzaren ikerketaren alde izango da aurtengo EITB maratoia. Ta bihar zer saiotik guk ere EITB maratoiarekin bat egin nahi izan dugu. Gaur, esklerosi aniskoitza. Ta bihar zer. 35 urte eskondu zinela, zenarrarekin, eta 35 urte bizitzen auzo honetan. Hori da. Eta 35 urte diagnostikatuta. Diagnostikatu zentuztera? Bai, diagnostikatu zidaten eskontziar nengoenean. Eta laguntzen, bai. Baita ere. Bai, zen ere askotan lagundu naute, eta orduan, nik baldin mota aukera laguntzeko, nola ez. Eta gaina, askotan da, behin sartzen zarenean mundu hontan, bai, deitzen dizute. Eta atzen zera, laguntzera, bai. Eta azkenean konturatzen zea laguntza zeuk jaso duzula. Egia esan gaur egun asko baloratzen dut, lagun batekin geratzen naizenean, nire nebarekin geratzen naiz aste azkenero kafetxo hartzeko, gauza horiek asko baloratzen ditut, lehen apenas baloratzen ez dituenak, ez? Eta guk egiten duguna da, bere bizikalitatea hobetu eta bere mobilitatea mantendu ahal dugun guztian. Bera autonoma izatea, bere independentzia funtzionala eukitzea, eta uste dut hori lortzen ari garela, ez? Gaixotasun hau frenatzea ahal dugun neurrian. Adenbiren helburua esklerosi aniskoitza duten pertsonen bizikalitatea hobetzea da. Bizitza normala eramateko. Gurpil aurkian zoaz, baina joan zaitezke zinemara, bai. Nire ama oso positiboa da. Berak erakusten duena da alaitasuna. Ez da ezer gertatzen esklerosis multiplea izateagatik edo ukitzeagatik. Geldi ezinak gara eta ez da ezer gertatzen gurpil aurkiarekin egoteagatik. Jarrera baikorrak bizitza aldatu dakizuke. Diagnostiko batek bezain beste. Oso ondo, eskerrik asko, postilitze. Bihar arte agur. Eta hemen hartuko ditut mandarinak. A ber. Lori, egunon. Ili, mandarina kilo bat. Mandarina, kilo. Kaixo, Biki. Hombre, Leire, egunon. Egunon. Zelan pitzin. Zu zelan zauz? Ondo nago, bai, hemen, auzoan eta ondo. Auzoan superondo? Superondo, daukat dana egokituta eta... Kriston giroa daukazu, belardiak, dendak. Denok ezagunak gara eta oso ondo, bai. Erakutsiko didazu apurtxo bat? Bale, venga ba. Ateratzen duzu txakurra auzotik? Bai, normalean bai senarrarekin noaz, egiten dugu dana elkarrekin, laguntzen nau pilo bat, nirekin dago beti bueno, zaintzeko. Ondo, bikote ona. Ondo moldatzen zarete, bai, ekipo ona egiten duzue.
35 urte eskondu zinela, zenarrarekin, eta 35 urte bizitzen auzo honetan. Hori da, Algortan. inoiz ez naz mugitu emetik. Eta 35 urte diagnostikatuta. Diagnostikatu Bai, zintuztela. diagnostikatu zidaten eskontziar nengoenean. Ufa, Bai, hilabete bat baino lehenago. Eta, bueno, esan zen gogorra, gainera, Ez zenekien. garai hartan ez zekiten, gutxi zekiten, esklerosis multiple buruz. Egon nintzen 14 urte, sintoma Sintomarik berririk gabe. ez. Aber, gaixotasuna brotez brote doa. Eta medikazio hartu eta gero rekuperatzen zara. Edo igual jende batzutan, igual ez da Erabat gauza bera rekuperatzen. gertatzen, hori da. eta urduri zinen? Ea noiz Ez. berriz gertatu ziteken? Ez. Hartu behar duzu bizitza, nola dagoen moduan Datorren eta bezala. bizitzea. Kasualitatez izan zen, hemen hasi zela proiektu bat, eumegorrak batzeko edo, taldekatzeko, eta orduan hartu nuen plaza logopeda. Ez duk logopeda lan egin duzu. Umegorren logopeda, bai. Hemen ibili zinen, zenbat urte egin zenituen guztiran? 21, nire azken 21 urte hemen. Eta nolakoa izan da esperientzia hemen? Jo, Oso oroitzapen ona superpolita. daukazu. Bai. Eta, jo, jendeak esaten zidan, zerbait ez gara jubilatzen. Ez que zure kasuan argideko zu ez da bat. Eta, bueno, ni oso gustokoa izan du. Claro. Lana. Nolakoa da klasean egotea aurrekin? Nolakoa da logopeda izatea gormutuekin? Pues oso politxe. Proiektua da zein hizkuntzaz kurrikulum guztia. Bai. Orduan, haiekin harremana da zein hizkuntzaz. Ez duzu uste zuk bizi duzun guzti hau eta zure bizitzaren kondizio hau, ez dakit nola esan, Bai. laguntzen dizula ere zure lana ondo egiten? Bai, egia da, eta aldrebez, lan honetan egoteak lagundu nau, nire kondizioa edo nire izaera momentu honetan onartzea. Bai. Ni beti egon naiz hezkuntza berezian. Orduan, ni ikusi ditut danatari. Bai, patologia guztiekin lan egin dut. Eta ikusi dut familietan sufrimendua egoteagatik, igual ume bat, ez dakit autismorekin, edo síndrome de Down, edo psikosis batekin. Eta orduan, ailegatu zaidana, bueno, ezin dudala ibili, ja egin dut benetarik. Eskabara bat edo aholko bat botako dizuet. Aukeratu edozein elkarte, ez zait inporta zein. Telefon hartu eta deitu, eta zeuen buru eskaini laguntzeko. Ez zate inoiz damutuko. When I wake up, well, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I heaver, yeah, I know I'm gonna be... Jarrera oso garrantzitsua da. Julian Iantziri asko lagundu dio bizitza ikusten esklerosia anizkoitza duten gaixoekin egoteak. Julian, Hombre, zer moduz? argazki nintzazalea bai? Bai, hementsa nintzen jo, holako paisaia izan da, eta askotan joten gara, zakuren ipurri dira, eta atzerritarra izaten gara gure herrian, ez? Eta, jo, kriston bizta politia, hau. Eta hementsa nintzen, argazki batzuk eta ateratzen. Hemendik ibiltzen zara askotan? Bueno, garai batean asko baiz, garai batean hemen bazon futbol zelai bat, Laiandi futbol zelaia, eta etortzen ginen, futbole jolasten eta. Zuk nondik ateratzen duzu denbora egiten duzun dana egiteko? Galdera hona, ez dakit. Eguna ez ditu hogeita ordu, ez da? Nireak baditu geta gauz, zereak ez Nireak dakit. ere bai. Nik uste, azkenean dela jarrera kontu bat. Azkenean bizitza bat izanen dugu, ez da gizten bat urteko bizitza prestatuan nolait esateko, eta jo, ni saiatzen naiz alek eta gauza gehien egiten.
atxedena ere hartu, gero bestia disfrutatzeko, eta goizetik hasten naiz, ja, bakirola, eta lana, eta bizitak, eta turismo, eta pixka denetan egiten. Eta laguntzen, aldo zuen. Eta laguntzen, bai. Baita ere. Bai, zen ere askotan lagundu naute, eta orduan, nik baldin mota aukera laguntzeko, nola ez. Eta gaina, askotan da, behin sartzen zarenean mundu hontan, bai, deitzen dizute. Eta batzen zera, laguntzera, bai, eta azkenean konturatzen zera, laguntza zeuk jaso duzula. Zer, behin ikusita gai bat, igual, arrotza dena edo, eta ikusten duzu, eta izan, ostras, eta orduan ja baloreak, gauza garrantzitsuenak, edo zeintzuk dian, horretaz kontuatzen zera momentu horretan. Orduan, joaten zera harat, bai, laguntzen duzu, inbarreko lana induzuleko lokezea, baina gero ikusten duzu, jaso historiak jasotzen dituzu. Hori da, askoz ere gehiago dala, ez? Esklerosi aniskoitzarekin ere, horrelakoa gertatu zaizu. Bai, hau izan duzen opari bat. Ze nik mundu hori ezagutzen, mundu guztik, telebistan ikusita, irratian, testigantzak eta horrela, baina barrotek ez duen ezagutzen. Ez duzu gertuko inor izan, gaixorik egon dena? Badago jende, ikusten zu jendea igual gurpildon aurkili batian, ez dakizu zerretik handen. Izan daiteke esklerosia, izan daiteke ela, izan daiteke izan duelako istripu bat, edo mila tamalez ez, mila gaitza, mila gauza daude, eta horren ez dakizu. Eta horren kasu honetan, barabatik deitu ziaten, eta laguntza eskatuz. Julian, ital! Eta, hasi ginditzeiten, eta, bera, dakagor figura bat horrezka bazkitia, eta bihar dugu norbea, pixkat gure gaitza eta ezagutzen amateko, eta, urtean zer lan batzuk egiteko, eta, zugan pentsatu dugu. Eta, zer itzi edo, zer itzi? Perfecto! Jode, laguntzeko zera bat baldin bada. Keba. Ez que azkenian oso gauza politia da. Eta ero behin sartuta konturatu nintzen, askoz ere politegoa dela. Eta, berekin harrematan hasi nintzen, hasi ginen lanian. Horrezko bazkide batek zelan ditu? Masterchefen izan du nintzen, eta lehenengo saioanik irabazi nun. 4.000 euroko zera. Nori zuzendu? Bere jai. Eta, gero egiten dituzten gauzak, sare sozialetan zentzilikatu, egiten dituzten gauzak ere, gauzetan ere parte hartu. Ni nola nabilen beti, dara zeka lameka. Dentaraz naiz iristen, baina urtero egiten dut adiez Baskoniak, Saskibaloi taldeak eta urtero partidu batean hauek sartzen aldira, gu sartzen algara eta gure txartelak eta sartzeko, eta hortik diru pixar bat ere jasotzeko, eta olakoetan ere parte hartzen dut, beraien txokolatadak, beraien kanpainak, mojate por esklerosis, guzti zaitez, eta olako gauzetan parte hartu, eta hori ezagutzara eman, eta beraiek ere babestu, zaindu, alaitu, lagundu, edo... Energia jarri bar zaio. Ni saiatzen ez energia jartzen. Bino eske, hori da, askotan jotan zera laguntzera eta laguntza zuk jasotzen duzu ez. Beraiekin elkartu, eta harrigarria da, ze karo, jende asko pentsatzen aldu, ze pena ez, ikusi, esklerosis multiple, goitik bera, dijoan jendia, ez dakizer, gaitza oso latza, eta karo, jotan zera beraiekin, eta nik askotan pentsatzen dut. Ostiak, hauek gaixo daude edo hau zer da? Ze jarrera, alaitasuna, jarrera, daukate gaitza, nio gaitza ez dut aipatzen. Eta daukaten irakurketa beti da baikorra. Hor botila ikusten altzo, erdi beteta edo erdi utxa, ez? Hau beti erdi beteta. Ben gauza gaizki egiten dira. Nik beti esaten dut. Hor beti bago jendia agintzen duna. Erabakiak hartzen dituna. Eta isa da hartziak kanpotik. Gonbidatu. Deitu. Ezagutu dezaten hemen zer dagoen, zer egiten duzuen. Ezagutu dezaten ere, pertsona. Eta, gero botatuko da lanera, eta orduan hartuko ditu erabakiak berriz ere. Baina behin ezagututa, hor zer dagoen, zenbateko lana, ze behar den... Ezke gauza asko daude itxeko. Zaintza emozionala, hori da zaindu behar duguna. Ocurrió algo espectacular. Fuimos poco a poco elevándonos y exactamente a la vez nos hundimos en la tierra más y más. Y así llegó el instante en que ya éramos
Bizitzak aurrean jartzen dizkigun egoeren aurrean, garrantzitsuena jarrera dela ikasiko dugu Agurtzane Soltzekin batera. Apuntaban justo al cielo, crecieron raíces bajo un fértil suelo, nos quisimos en lo bello y lo salvaje, nos recorrimos por dentro y así fuimos inventando nuevos... Noiz diagnostikatu zintuzten? Diagnostikoa eman zidaten 2019ko uztailaren 4an, zehazki. Eta brotea eman zidan 18ko abenduaren 25ean. Nolakoa izan zen zure lehenengo brotea, zer sentitu zenuen? Oean nengoen, goizero bezala altxatzera joan nintzen, eta altxatu nintzenean, belauniko eroen nintzen lurrera. Eta konturatu nintzen, nire hankek etzidatela eusten. Eta egia esan, lehenengo urtean, lanean, egon nintzen bajan, lehenengo diagnostikoa eta gero, baina brotea eta gero hasi nintzen lanean. Nola hartu zenuen diagnostikoa? Lehenengo momentuan egia esan ez neukan oso argi hori zertzen. Jente gehienari gertatzen zaion moduan. Edo, neukan oso argi eta, rekuperatzen ari nintzen ez apurka-apurka, nahiko positibo edo. Hartu nuen, esan nuen, esklerosi neizkoitza da, baina ondo nago. Eta behin betiko diagnostikoa eman aurretik, nila hurbildu nintzenea den bira, eta bai. Eukizen nuen gogoa, dorea, ez da bidora zaion, ausardia. Eta joan nintzen bertara, eta esan nien, uste dut, esklerosia neizkoitza daukadala, eta informazioa behar dut, eta hemen zer eskaintzen duzu, zer egiten duzu. Javi, zelan hartu zenuen zuk diagnostikoa? Berak esan duen, aia zer zen hori, karo. Ikusten duzu, principios horrek ezaituela hilko, eta, nola joaten garen aurrera. Baina, honekin ez dakizu, claro, recurrente remitente, ez dakizu zenbat aldiz izango den recurrente, noraino remitente. Hori arazoa. Zer esan nahi du horrek? Recurrente intermitente. Gertatu daitekela baina eta berriz? Principios, gertatu zaizun hori, izkanaka errekuperatu alduzula. Ados. Zenbat, zen horrikan... Esaten dute 6 hilabetetik aurrera ez dena errekuperatu, baina sekuela gisa geratzen dela. Eta gero zure zera asko zaindu, zure burua asko zaindu, edozein estresak, daramagun bizitza txoro hau eta beti presak eta kontu hone, kalte handia egiten digu, irakasten dizu, bizitzan gauza askori ematen diegula garrantzi larregi eta igual ez daukatela horren beste, ez? Kanpotik ikusten danaz gain, nola aldatu dizu bizitza esklerosiak? Nire autonomiari agur esan behar izan dio dela. Gehien bat. Zuk hasiera-hasieratik bilatu zenuen laguntza? Bai, ikusten nuen jenteak ez duela ulertzen. Zuk esaten diozunean, jenteak ikusten zaitu, eta ez dakiz zer daukazun barrutik, ez? Beti esaten dugu, guk karrozeria ondo daukagula, baina motorra, kristo bat egin da. Eta kanpotik ondo ikusten zaituen pertsonak, ez beti esango dizu. Claro. Oso guapa zaude. Baina zelan gaixoren zaudela, baina guapa zaude, baina nola posible, baina gure motorra ez dabil ondo, ez? Kontua da, nik sumatzen nuela azkeneko urtetan fizikoki nahiko maldanbera nentorrela. Nik suerta izan nuen, lehenengo momentutik neurologaren gana bidali nindutela. Nola bizi duzu brote bakoitza? Nik uste du gaixotasun honen kasuan, larriena, igual txartuen bizi duguna da ez jakitea. Bihar nola egongo zaren, ez? Edo bihar zer gertatuko zaizun. Azkenean, beti esaten digute, deitzen diote 1000 aurpegi dituen gaixotasuna, gaixo bakoitzak mundu bat delako. Bakoitzak izaten ditu bere sintomak eta bere kontuak, hori batetik. Eta bigarren gauza esaten dizutena da, gaur honela zaude, bihar auskalo. Laguntza eskatzea erresa da? Nire esperientziagatik ez da erreza izaten. Ez da erreza izaten, gainera, pur bat igual ere sintomatologia eta normaltzat hartzen delako. Orduan, normala denez,
ba ez naiz kezatuko deprimituta nagoelako, edo ez diot inori kontatuko. Eta onartzeko zure buruari bat txartu egoten, ondo egoten, tresnak eukitzea, hobeto egoteko, bai? Eta niretzako hori terapia alde horretatik izan da oso garrantzitsua. Ze ikusten duzu zure burua, ginotez, ni zer nintzen duela 4 urte eta zer naiz orain, ez? What a night, what a beautiful, beautiful ride. Don't know where I'm in 5, but I'm young and alive. Fuck what they are saying, what a life. I am so thrilled right now, 'cause I'm popping. Biki, nolakoa izan da gaixotasunaren evoluzioa? Beitu, hasieran sintomak oso beguinak ziren, oso txikiak, eta gainera sensitiboak ziren. Nabaritu nuen hanka bat, arpizkatxo bat arraro, eta, bueno, gero egon nintzen hori tratamendua hartu eta gero, bai egon nintzen brote txiki batzuk, baina beti izan dira sensitiboak. Eta 14 urte egon nintzen sintoma barik. Zenbat urte zenituenean diagnostikatu zen? 15, 25 urterekin. 39 urte izan zenituen arte, dena harina eta sensitiboa. Hori da. Eta izan nuen alaba eta guzti. Eta gero joan nintzen pizkatxo bat okerrago, eta hasi nintzen estropo egiten. Eta hartu nuen makilla bat, eta makillatxo batekin nahiko ondo. Hor aldatu zen diagnostikoa, evoluzionatu zuen gaixotasuna. Hori da. Eta handik aurrera egon da pizkatxo bat degeneratzen edo progresiba izenez, bueno, joan da poliki okerrago, ez da? Eta hori da, orain arte. Ez duzu jarrera positiboa kentzen? Beti jarrera baikorrarekin egon zara? Hori da, nire talantea beti izan da. Gaixotasuna euki baino lehen. Nire talantea da, bizi behar dela eguna, azkena izango balitz bezala. Orduan atope, eta dekogu bakarrik oraingoan. Pentsatu dezakezu gaixotasunak zerbait ona eman dizula? Bai, gauza onak, adibidez besteekin harremanetan. Irabazi dute nirekin egoteagatik beste balore batzuk. Urte hauetan kolaboratzen, Bai? zer da ikasi duzuna? Zer da daramazun ikasbiderik onena? Lehenengo galdera zuea izan du da, zure egunak zenbat ordu dituen, o lo que sea. Hori, jarrera kontu bat. Zazkenean, kanpotean ikusita ikusten tiozu, eta igual pentsatzen, gaixuk ez, bere gurpilekin, goiti bera, zenbat urteko bizitza, eta beti... Eta beraiekin zaudenean, kutsatzen zaituzte bere jarrera, bere... Ez da, harrigarria. Osa, ez paduzu hurbiletik hori bizitzen, ez zara konturatzen. Eta askotan ikusten duzu horrela, eta ni honetaz zainez, kexaka, eta beti, edo aitzakiak bilatzen ez dakizteritiko, da, esaten dena gazteaz, lekziones de vida esaten dena, ez? Jarrera, osa, energia hori da, energia hori. Eta gero, ne gustot jende asko dagoela, karo, daude ja gaitza horrekin, eta bi aukera daude, bata, ezer ez egin eta poliki txaltzen jun, edo bestia, bueno, ni hementxe nago, zenbate geratzen zait, ez dakit, alik eta gehien bizi. Eta ez dira tontakeretan sartzen, ez, daukate beste ikuspuntu bat. Eta disfrutatzen dute alik eta gehien. Eta gauza txikiekin ere ez dira hainbeste arduratzen. Orduan da, beste ikuspuntu bat. Badakigu gaixotasun honen inguruan nahikoa? Nik uste dut ez. Nik uste dut askorik ere ez dela ezagutzen. Gero, esklerosia eta ELA. Nola nahazten garen horrekin? Bai, nahazten gara asko, ez? Eta gainera relatoa nolakoa den horren inguruan, ez? Hori da. Bai. Eta orduan, karo, eta espauzu ezagutzen gaitza nola lagundu ere? Baina nola kontatu?
Ze gainera, beraiek lehenengo pertsonan kontatzeko izan behar dute plataformaren bat edo aukeraren bat, baina ez da horren erresa, ez daukate plaza hundirik kontatzeko zer pasatzen duten. Demestiko elkarteko horteko ondo daude. Osa, nik gaina beti ikusten jut eta azkenen laguntza berain artean ere badago. Ze daukazunean olako gaitza, eta hau ez da hain ezaguna igual. Bueno, azken urteetan, bari da, gerotak ezagutzen. Bai. Jontatzen zarenean, zure arazo duten, beste pertsona batzukin edo elkartzen zarenean, bai. Azten dira gauza konpartitzen, gauzak ikasten, elkarri laguntzen, eta horrek laguntzen du asko. Eta elkarteak behar dira gauzak antolatzeko. Hori, bizikalitatea edo emateko. Ze askotan, nik flipatu inun adibez, Aimarrekin, karo, esan ziaten, antolatu behar dugu egun bateko txangua. Bale, karo, zenba lagun, zenbat gurpildun aurki. Lendaiztiko aldera, nola eraman jende hau? Ze, kamioi bat, autobus bat, hegazkin bat Donostira joateko, Bai. Karo, espazio kontu bat. Gero, bale, perfecto. Hemendikan. Bueno, hau nahiko esente dago, baina askotan, adokina daudenian, rampak, eskailerak edo... Karo, ja batzuk ezin dut hortzikan ebili. Beste arazo bat. Hirugarrena, jatetxea. 50 pertsona, 50 gurpildun aulki, nun sartu. Maien arteko espazioa. Beraien artean ere espazioa. Zenbat leku behar da. Guztieita jaten ematen. Komunera jateko momentuan. Hartu gurpila, behartzu lekua pasatzeko, maia eta maien artean. Komunian sartu. Eta komuna erabili. Eta, askotan ez zara konturatzen, eta behin sartzen zarenean beraiekin, guzti horretaz, enteratzen zara. Beti hobekuntza guztiontza dira, baina kostatzen zaigu. Nik ez dakit horre, ze askotan ere beti botatzen dugu errua politikariei eta hor agintariak eta bar, baina nik uste dut kontzientzia kontu badala. Osea, guztiok behar dugu zer egin. Bakoitzak ere bezaten dut, ez? Nek iten aldut, nire eskunda ona. Eta behin hori eginda, nik horren eskatuko dut. Ez dakit nori, zer egitea. Eta hemen normalean iten duguna da, eskatu, baina bakoitzak ez du beria egiten. Da kontzientzi kontu bat. Julian, etxerako lanekin joango gara. Bueno, baina egin, Eskerrik asko, Julian. Benetan. Eta saia ere oso dago zentzu horretan. Beraiekin ere izango zarete segurazki, ezta? Beraien ikuspuntua. Beraiei eman altaboza. Zure bizita zertan aldatu da gehien? Dana da ondino prozeso batia nora joaten garen, jakiteko non gauden, nortu garen eta nora joan gaitezken. Zuri kostatu zaizu txipaldaketa hori egitea? Ez da arazoa txipaldatzea, zuntza ez dakizula zertan aldatu behar duzun edo ze hori da. Danan moldatu behar da, baina ez dakizu zertara edo nola. Claro, dakizunean nahiko reza da, nahiko. Moldatzen zara edo ez, baina asuntoa da ondino gaudela ikasten non gauden. Zuen urte hauetako esperientzian, esklerosian aniskoditzaren inguruan zer da behar duguna? Zer eskatuko zenukete? Hori zen, osakidetzan tratu pertsonala ona da. Tratu profesionala zentsu batean ona da, ze diagnostikoak egin diote eta ez daki zer, baina gero berak esaten duena. Bera joan behar da medikuen atzetik, gertatzen zaidanarekin zer egingo duzue. Ze, makila enazan du, baina makila eman diote elkartean. Ez osakidetzan, ze bere medikoak ez dio esan, pues agian konbeni zaizu makila eramatea. Hori izan diote, adenbi. Fisioak, esan dit. Ekonomikoki? Hombre, ekonomikoki, eskerrak, nik imaginatzen dut, nik jasotzen ditudan terapia guztiak, prezio normalean ordaindu beharko banitu, ez dago dirurik munduan hori guztia, dinotzerako soldata behar duzun hori guztia mantendu alizateko. Zer da esklerosiarekin ikasi duzuena? Carpe diem, niretzak hori izan da importanteena. Zein beti izan naiz dana kontrolatzekoa, eta beti planak, beti ez dakizer, beti... Eta oinez kontrakoa. Bihar zer egiteko gogoa dudan. Bai.
aukera badaude ikusiko dugu asteburuan zer egiten dugun. Hori da. Gertatu alzaizu zerbait esklerosi aniskoizaren diagnostikoa izan zenutenetik? Ez dakit, ona izan dena, baina zenuketena sekula santan pentsatuko gertatuko litzaizuekela? Nik bai egia esan gaur egun asko baloratzen dut, lagun batekin geratzen naizenean, nire nebarekin geratzen naiz aste askenero kafetxo hartzeko, gauza horiek asko baloratzen ditut lehen apenas baloratzen ez dituenak, ez? Eta hori bai, niretzako horiek dira oso momentu honak, oso momentu politak. Bale, zure bizitza adaptatu behar duzu, baina ez utzi gauzak egiteari, ez? Dinote, hori, ez da gizera aguantatzeko gurpildun aulkia behar baduzu, joan zaitezu gurpildun aulkian. Behar duzula ez da gizera, bai, onartu eta... Goizetan esnatzen zarenean, zer da burura tortzen zaizuna? Orain, altxatzeko gogoa. Aber, gaur zer egingo dut, ez da gizera, Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahol, hau alokatu horrek egin zaitu ahotsa hol, eguzkiari uluka hot eta guztia posible dela, noiztik duzu estarrian. Kaixo. Kaixo, Leire. A ber, kendu dezakegu musukoa? Bai. Bai, hemen barruan bai. Bai. Bueno. Egiteko ondo. Bai, kirela bakota gara. Ni Leire naiz. Erika naiz? Erika. Eta Biki, zuia esagutzen zaitut. Zaguna gara, bai. Ointxe, zer egiten ari zarete? Fisioterapiako saio bat egiten gara, astero bezala, ez da Biki? Bai, torten aztero. Zenbat? Astean behin. Astean behin. Astean behin, bai. Eta zenbat denbora, egoten zarete elkarrekin? Ordu bat edo. Bai, 50 minutu inguru. Hori da. Ordu bete. Erika, zer lantzen duzue? Bueno, segun, ez da, azkenean esklerosi aniskoitza gaixotasun oso desberdina da pertsona desberdinetan, eta, bere kasuan batez be espastilitatea, eta, oreka ere bai, eta enborra ere zuzentzeko, segun eta egun bakoitzean gauza desberdinak lantzen ditugu. Bikik kontatu digu, bere gaixotasunaren prozesuaren inguruan, baina zuk terapeutikoki nola ikusten dituzu bere uste hauek? Nik ikusi dut bere evoluzioa, ez? Biki ezagutu nuen inolako laguntza gabe ibiltzen, gero muletarekin, muletabirekin eta orain aulkiarekin, baina ibiltzen ari da muletarekin ere bai. Honek ez du esan nahi, jente guztiak amaitu behar dela gurpildun aulki batean, baina bere kasuan horrela izan da, eta guk egiten duguna da bere bizikalitatea hobetu eta bere mobilitatea mantendu ahal dugun guztian. Bera autonoma izatea, bere independentzia funtzionala eukitzea, eta uste dut hori lortzen ari garela, ez? Gaixotasun hau frenatzea ahal dugun neurrian. Hitz egiten duzue, hemen zuen artean? Bai. Bai, eta grupak ere badaude, Osea, fizioan grupak daukagu eta ez bakarrik lantzeko motor asuntoak, baizik eta bereiek ere erlazionatzeko, ez? Beraien artean. Nik empatizatu aldet bereiekin, baina ez beraiek beraien artean bezala. Nik ulertu aldiot, eta batez be sintomak, ikusten dituan sintomak oso ondo ulertzen ditu. Ulergarreak, bai. Eta nik urte lanean, esaten badiat, kantzauta dagoela eta fatiga duela, ulertuko diot. Baina berak bezala sentitzen duen pertsona batek fatigoari, kantzantze hori, neke hori, ezin dasula atzamar bat ere ez mobidu, osea, beste pertsona batek gaixotasunarekin asko zer hobetu lortuko dio. Bukoren zertan, orain dela urte bat, proiektu berri bat jarri dugu martxan, aktibitate fisikoa da, eta gimnasio berri bat montatu dugu, gimnasio berri bat, kanpoko gimnasia bezala, makinekin eta bar, indarra lantzeko, eta refin diagnostikoak dira, eta ez daukate
ia sintomarik. Bentsat, zuen biztarako ez daukate sintomarik. Eta lantzen ari gara hori, eta kalera behatratzen gara, eskursioak egiten mendira, zesta bardina lantzea martxa horlako zelai baten inolako arazorik gabe, edo mendira joatea, eta jente berripioa dator, eta jente gaztea, sintoma gabe. Bai, problema da ez dutela nahi ona etortzea ikustera. Ziur nago ikusten badute instalazioak, terapiak, bai geratuko direla. Bai, baina ni beti dinot bardina, medikura doaz, ospitalera. Bai, eta han ikusten da denetarik. Ikusten da. Bai, egia da. Eta hemen ere ikustiko dituzuz gauzak, baina zu esara inorekin konparatu beharrik. Zuzuzara, nininaz, eta bera da. Da hor gaude, bai, badakigu bi kasu berdinak ez daudela gaiztasun honetan. Orduan, azkenean, Gaixotasun batzuekin bai sortzen da gorputzean atrapatuta geratu zarenaren sentsazioa. Eta batzutan hori onartzea zaila da. Naiz eta jakin zer datorren. Egia da, kasu askotan, adaptazio hori oso zaila dela esatia, guri asko kostatzen zaigu, adibidez, pertsona bati ibiltzen duenan inolako laguntza gabe, esatia, orain muleta bat hartu behar duzu, edo orain bastoi bat hartu behar duzu, hori oso gogorra da, edo, aulki bat hartu behar duzu, asko kostatzen zaizue. Osea, da, sartzen baina zor, inoiz ez naiz altzatuko gehiago. Ez, altzatuko zara. Hori behar duzu, ibiltzeko kilometro bat, 2 kilometro de 3. Emetikan 200 metro egiteko ez duzu behar. Baina egia da, batzuk sentitzen dutela, naizta jakin, adaptazio hori oso gogorra dela. Para ir inventando una nueva manera de resistir, pues nuestro bosque es un ejército implacable, nada es invisible, nada intocable al fin. Somos algo. Bilbo hiri erresa da? Ibiltzeko esklerosia daukan pertsona batentzat? A ber, apur bat, beste leku batzuekin alderatuta esango nuke baietz. Baina, hau, adibidez, ez da. Lurra. Zulo hau? Hau ez da. Hau bere ala kateatzen zaizu oina, eta ez da erreza hau. Nolakoa da bestearen begirada, esklerosia daukazunean? Nik uste dut, lehen komentatzen nuena, ez? Adibidez, zer den ez dakienak, ikusten zaitu, ez dakit, igual, ez dugu gaixorik gaudela ematen. Eta ezagutzen duen jenteak, hori, apur bat penarekin begiratzen dizu, ez? Eta, hori, nik uste dut bi alde horiek gertatzen direla. Zaila da enkajatzea hori? Jasotzen dituzun erreakzio horiek? Bai. Nik uste dut ez gaudela prestatuta, ez gauza guztakit hitz egiten dugunean heriotzari buruz, edo gaixotasunari buruz, edo ez gaudela prestatuta txarto egoten eta hori onartzen edo, ez? Jenteak enbarazoa sentitzen du, ez? Esango nizuke izan zarela esklerosiaren inguruan hitz egiten hasi garenetik. Bai. Eriotza hitza esan didan lehenengo pertsona. Bai. Bagiz, sartzen da, ez? Baina uste dut ez gaudela prestatuta horretaz. Orokorrean. Bai. Orokorrean. Ez hori horretaz hitz egiteko, gaixotasunaz hitz egiteko, edo txarto gaudela esateko, ez? Ematen du tabua dela, ez? Nos quisimos en lo bello y lo salvaje. Asko errepikatzen duzu zaintza emozionalaren. Hombre, indiretzako garrantzitsuena da, ondo. Alde horretatik ondo. Bestela ondo. Garrala ere suartea izan duzu ez, fresko gago egiten dut, orduan hobeto noa. Bai. Orduan, temperatura importantea da, estresa importantea da. Oso. Eta irribarreaz galtzea baita. Jakina. Hori da garrantzitsuena, seguruenik. Mi amor, somos algo. Aurtengo EITB maratoiari adi egongo dira, ziurraski, Julian, Agurtzane, Javi, Erika eta Biki. Eta horrekin batera, hainbat eta hainbat lagun.
Izan ere, EITB maratoian bildutako dirua esklerosi aniskoitzaren ikerketa bultzatzeko erabiliko da. Azken asteetan, herritar ugarik bat egin du ekimenarekin. Eta Gatiburen doinuak lagun hartuta, asko izan dira ekimenaren alde busti direnak. Asko direlako, era berean, egunerokoan esklerosi aniskoitzaren alde lanean dihardutenak. Hego Euskal Herrian, 4 dira elkarte garrantzitsuenak. Probintziaka bana. Gaixotasun kronikoa da, bizikalitatea mugatu dezaketen ondorioak ekar ditzake eta ondorioz eragin sozial handia du. Elkarte horiek gaixotasuna pairatzen duten pertsonekin egon, zaindu eta laguntza eskaintzeaz gain, ekimenak eta hitzaldiak antolatzen dituzte. Urtean zehar informazioaren zabalkundean eragin eta pertsonak elkarren artean harremanetan jartzeko besteak beste. Esklerosi aniskoitza hurbiletik ezagutzen duten 4 emakumeekin hitz egingo dugu jarraian. Bakoitza bere esparrutik, bakoitza bere esperientziatik, zer kontatua badaukate eta. Horrelako gaixotasunen kasuan, ekintza solidarioek sekulako garrantzia daukate ikerketa bultzatu ahal izateko. Eta hori da hain zuzen ere, aurtengo EITB maratoiak lortu nahi duena esklerosi aniskoitzaren kasuan. Ongi etorriak. Eskerrik asko. Lan zaudete? Pur bat urduri. Piskat bai. Kostatzen da esklerosi aniskoitzaren inguruan hitz egitea? Piskat, bai. Lehenik eta behin kokatzeko eskatuko dizuetu bakoitzari. Bere izena esateko eta kontatzeko ze harreman daukazuen gaixotasunarekin. Ni Leire dut izena. Adenbi elkartearen erizaina naiz, eta egunero lanean egiten dut adenbik duen egoitzan. Pertsona gaztentzako egoitza da. Ni Leire naiz, gaixoa naiz eta aldi berean medikua naiz. Duela 14 urte jaso nuen diagnostikoa, baina nik uste, txikitan ere sintomak nituela. Ni Zorione naiz, nire kasuan esklerosi aniskoitza nire ama dauka. Orain dela 14 urte diagnostikatu zioten, beraz, ia nire bizitza erdia ja daramat harremanetan esklerosiarekin. Ni Ane naiz, ikerlaria naiz, eta ia urte bat daramat esklerosi aniskoitzaren inguruan ikertzen. Eta, nire tesia garatzen ari naiz Biodonostin. Gogoratzen duzu zein izan zen zuen lehenengo erreakzioa, bakoitza bere puntutik. Esklerosi aniskoitzaren inguruan entzuten hasi zinetenean? Lehenengo aldi zentzu nuenen unibertsitatean izan zen, erizaintza ikasten, baina, teoria eta praktika nahiko urrun daude. Ikusi nuenean lehen aldiz, nik egoitzan ezagutu nuen esklerosi aniskoitza. Duela denbora asko diagnostikatuta daude, eta denbora horretan ezaguten tratamendurik. Orain, beste ikuspegi bat dago esklerosi aniskoitzaren txako. Zuk etxan jaso zenuenean lehenengo aldiz, amaren diagnostikoa? Bai. Gogoratzen duzu? 15 urte nituen, beraz nahiko nagusia nintzen, baina ez dut gogoratzen. Orduan, nik uste berak kendu ziola pizua, kendu ziola garrantzia, eta gainera sintomak etzirenez nabarmenak, nik uste borratu dudala edo, orduan ez du gogoratzen ia. Hitz egin izan duzu amarekin noizbait, jaso zuenean diagnostikoa nola sentitu zen? Bai, berak antza, naiz eta 2009an diagnostikatu 2 urte zeramatzen ja sintomak eta gauzak nabaritzen, orduan berak esaten du lasaitasuna sentitu zuela izena jartzean. Agonia zen berarentzat halako sintomak izatea eta ez jakitea zergaitik, eta orduan, esan ziotenean zer zen, lasaitasuna izan zen. Leire, nola bizi da hori lehenengo pertsonan? Oso txarto, hasieran oso txarto hartu nuen diagnostikoa. Egia da, abizena jartzen diozunean, nola baita esateko, lasaitasun pizkat daukazula, baina, klaro, hain larria zela uste izan da, hasieran oso horre izan zen, zen ikusten nuen gauza bakarra gurpila aukia zen. Orduan, nik uste nuen hori izango zala nire etorkizuna. Orduan, hasieran, oso horre izan zen etzean guztiontzat, eta gero ja,
denbora pasala ikusten duzunean, ikasketekin jarraitzen duzula, bizitza normala egiten jarraitzen duzula, gidatu alduzula, hori ikustean bestera batean bizi duzu, baina ala ere hasieran, nik bakarrik ikusten nituen alde txarrak gainera. Zenbat urterekin jaso zenuen diagnostikoa? 19 urterekin, medikuntzaren 2. mailan nengoen. Oso gazte? Bai, oso gazte, bai. Diagnostikoak 20-40 urte artean egiten dira. Adin horretan egiten dira. 20-40 artean. Goizago izan daiteke edo beranduago, baina normalean 20 eta 40 urte artean. Eta normalean beste gaixotasun batzuei lotuta, ez? Edo beste sintomatologia batekin lotua. Era askotako sintomak eduki ditzakezu, eta pertsona batenak beste pertsonarekin konparatuta guztiz ezberdinak izan daitezke. Orduan, ni hasi nintzen, batez be, hanketako indarraren galerarekin, desorekekin, horlako gauzak, orain asko hobeto nago, eta holan, baina nik ez nituen lotzen bata bestearekin. Orduan ikusten nuen, hori, agian behin erori egin nintzela, olakoak. Orduan ez diozu garrantzirik emoten. Badakizu ezer dagoela, ez dela oso normala 19 urterekin olako sintomak pairatzea, baina ez dituzu lotzen. Hane, zure kasuan, nola okurritzen zaizu esklerosi aniskoitzaren inguruan ikertzen hastea? Nik usteet, lehiren antzera pixka batez, unibertsitatean eman nuen gaixotasuna eta bar, eta gero behin masterra bukatuta, nahiko arginerkan ikerketarekin jarraitu nahi nuela. Baina egia esan, enekin ze inguru girotan edo zeri buruz ikertu. Orduan, justu atera zen, plaza hau Biodonostin, eta pila gustatu zaiten ze Biodonosti ospitale ondoan dago. Orduan, pazienteekin oso lotura estua dakagula. Eta niri azken batean ebai egiten detena isladatuta ikustea oso interesgarria iruditzen zitzaiden. Orduan, hartu nuen eta hor daramat urte bat. Nolakoa da gaur egun gaixotasunarekin duzuen hartu emana? Nik egunero nago pertsona gazteak zaintzen. Egoitzean bizi diren pertsonak oso gazteak dira. Baina pertsona gazteak esaten duzunean? 42, egoitza batean. Mendekotasun handiak ezin dira hortzak garbitu, ez dute gernu eta esfinter kontrolik, dependienteak erabat. Eta adenbiren helburua esklerosian aniskoitza duten pertsonen bizikalitatea hobetzea da. Hori da gure helburu nagusia. Aldugun neurrian, laguntza teknikoekin edo bakoitza bere arloan, laguntzen diegu bizitza normala eramateko. Gurpila aurkian zoaz, baina joan zaitezke zinemara, bai. Leirezuk nola bizi duzu gaixotasuna gaur egun? Zorionez bizitzen normal bat egin aldudanez, asko hobeto orain, baina egun ez egun. Gero udan adibidez beroarekin txarto pasatzen dugu guztiok, baina ala ere nik alde horretatik lan egiten dut, kalera irten naiteke normal, orduan ez dekote limitazio handirik, hori ere ia da. Orduan gaur egun beste ikuspuntu batetik ikusten dut dana, hori. Pasatu duzu diagnostikoa egin zizutenetik gaur egun arte? 14 urte. Bai, pasatu dituzu animo egoera aldaketa handiak? Bai, batez be hasieran. Hasieran, batez be hori nire etorkizuna oso beltza izango zala uste nuenean, nire animo maila oso basua zen. Gero ja ikusi nuenean, hori ikasi al nuela bizitza normal bat eramatea baita ere, ja ikusten duzu hori, zure animoa ere igo egiten dela. Baina hala ere, etapak ere badaude, bizitzan ere beste arazoak ere badituzu, eta orduan, adibidez, eukitzen baduzu brote bat batean, eta gero gainera beste gauza batekin nahazten denean, orduan, olako boladak ere euki ditut, baina zorionez animo aldetik ere ondo nabil. Orain. Broteak gainera desberdinak direlako, ez? Pertsona batetik bestera. Oso ezberdinak izan daitezke, bai. Nik nabaritzen ditudanak batez be badira desorekak, eto batez be hanketan ez indar galera, baizik eta sentsibilitate galerak ditudala. Orduan brote harinak dira. Sentsibilitatea dinosunean da, agian temperatura ez duzula igartzen edo ikutzen baldin mazaituzte edo zure buruari ez duzula... Ez nabaritzen dut, baina txikituta. Orduan brote harinak dira zorionez,
oso azkar berreskuratu egiten naiz, kortikoideak hartuta, eta txarrena izaten da kortikoideen bigarren mailako efektuak pairatzea, hori bai. Zorionez, zuen kasuan nola bizi duzu etxean? Zein izan da urte hauetako bilakaera? Bai, nire amaren kasuan bere esklerosian izkoitz mota da primario progresiboa. Orduan, berak ez ditu broterik. Berak bere kasuan areagotu egiten da pizkanaka denborarekin. Orduan, hasikeran oinezi joan eta ja gurpildun aulkian dago. Orduan, gure erronka izan da, egunerokotasunean atera diren zailtasun berri horiei aurre egitea, edo egokitzea hobeto esan. Nola bizi duzuzuk hori? Normalean nahiko ondo. Noizean behin badago momenturen bat, igual azkenean tristura duzu, ze ikusten duzu zure ama, nik gogoratzen dut nire ama oinez, gogoratzen dut mendian, egin ditugu irteerak, eta orain ez doa apenas iguale ondartxara eta alakoak, eta berari gustatzen zaio asko itzaz, orduan, pena ematen dizu alako kalera edo ikustea. Berak ere jarrera aldatu du urteetan zehar? Nire ama oso positiboa da. Orduan, bere kasuan, gutxienez berak erakusten duena da alaitasuna. Beti eta aurre egiten dio, nahiz eta batzuetan, oso nekatuta badago eta baditu hor bere momentu bajuak. Zaindu behar da, ez? Bai. Zergatik uste duzu dagoela horren besteko ez jakintasuna esklerosian izkoitzaren inguruan? Ze ez da horren gaixotasuna raroa? Ez da gauza bat gertatzen dena lekutan? Ez lehen egon gara hitz egiten honetaz, 5 orduro estatuan kasu bat diagnostikatzen da. 1000 pertsonatik 1,2. Asko da. Asko da, hori da. Baina nik uste dut, hori ezberdina dena edo eskutatzeko joera daukagula. Ez dut horrek jakitean nik pairatzen dudana. Daude tabuak eta hori eskutatzeko joerak, eta batzutan gauzak atera behar dira. Ados zaudete horrekin? Bai, nik uste dut oso erraxa dela identifikatzea hanka hautsita duen pertsona bat kaletik. Baina igual esklerosi anizkoitza dukan pertsona bat, ez... Begirada atzera botatzen baldin badugu, azken, hamarkada terdi honetan, 15 urte hauetan ikerketa aldetik, nola aldatu da esklerosi anizkoitzaren ikuspegia? Onera, ze urtero, 2-3 botika ateratzen dira esklerosi anizkoitzan. Orduan horregatik, oraindik biera oso larriak dira, ez daukate iaia botikarik, baina beste biak nahiko eramangarriak. Orduan alde horretatik, ze klaro, botikak orain badaude, baina duela 20 urtera arte edo 15 urtera arte zegoen ezer. Orduan jende guztia zahartu egiten zen oso azkar, osasun maila ere oso txarrera zijoan, eta gaur egun zorionez alde horretatik asko hobetu egin da kontua. Zorionen nola da? Gaixo dagoen pertsona baten ondoan bizitzea, laguntzea, zaintzea? Progresiboa izan denez, hasikeran nintzenia konturatzen, baina gaur egun egon zen rol aldaketa. Bera da nire ama, baina askotan nik zaintzen du bera, momentu txar batean badago, oheratu egin behar dut, edo janzten lagundu, kotxera sartu, edo dutxan ere sartu eta atera. Baina progresiboa izan denez, pixkanaka izan da, orduan ohitu egin naiz. Hane, ikerketan, igartzen da dirua falta dela, interesik badela, ez dela, ez dakitatuak elkartrukatzen direla, edo agian kompetentzia handia dagoela batetik bestera? Kompetentzia asko dago, baina gero egia dare bai, dependeta taldean. Baina, egia da, dirua falta dela, denbora pila, badakit azkenan inbertitzea dela, baina denbora pila pasatzen dula adibidez nire buruak, proiektuak idazten, laguntza ekonomikoak eskatzen,
ni bertan orain Eusko Jaurlaritzako beka eskatu dut nire tesia finantzatzeko, ze orain proiektuetatik ari dira nire soldata pagatzen, baina ez dakit hurrengo urtean diru aukiko duten niri pagatzeko, eta orduan nire proiektua hor gelditzen da, eta agur. Orduan, niri trista iruditzen zait, azkenean jende askok kanpora juteko beharra daka, eta badago hemen jende oso prestatua, oso jakintxua, eta benetan balio duna, hori azkenean kanpora dijoala, eta bere jakintasuna edo kanpoan gelditzen dala. Maten du, nonbait arraroa zikiera, ez? Horrenbesteko beharra daukan gaixotasun batek egon behar izatea diruaren atzetik. Bizarroa ematen du. Bai, arrazio guztia dakaz, baina uste ikerketa munduan eske betiko gauza da pixkat. Nik uste evoluzionatu degula eta gauzak urte batzuk baino lehenago baino hobeto daude, baina oraindik asko gelditzen dela egiteko. Zeintzuk dira laguntzeko bideak? Zer egin daiteke? Behar duguna da, hori jendeak parte har dezala ikerkuntza bultzatzeko, eta berez, esklerosiaren jatorria ezagutu izateko, eta behin nik uste jatorria ezagututa aurkituko dugula konponbidea baita ere. Alden neurrian, agian zaila da edo arraroa izan daiteke hau galdetzea, baina alden neurrian kontatu aldi dazu ez zer den esklerosia aniskoitzak eman dizuen ona, hitz batean, ona. Itxaropena hori baita, merezi duen jendea ezagutzen duzu eta merezi dituzten gauzak baloratzen dituzu. Orduan alde horretatik zuen balioak aldatu egiten dira. Onerako, Bizitzaren ikuspuntu desberdina. Satisfakzioa ematen dit, nire lana. Lagundu alizatea. Bai. Ikasiko duzu pila bat. Bai. Egunero. Zuk ere. Bai, nire azkenean ikertzek jarraitzeko motivazioa da. EITB maratoiaren arrazoia aurten esklerosia aniskoitza da. Ze mezu helarazi nahiko zenukete? Itxaropena mantentzeko eta datzeko ikerkuntza behar dela, eta guretzat hori ezinbestekoa dela. Bai, beldurrik ez, konplexurik ez izatea, eta mesedez elkarteetara jotzea oso lagungarria direla. Bai, ikertzea, ikastea, irakurtzea, informatzea azkenean ze dakagun balio txuena da. Orduan behin informatuta eta beraiek erabakitzea, baina hori laguntza gutxirekin gauza asko egin daitezkela. Eta parte hartzeko animatzea, klaro. Hori, alduten neurrian laguntzea, zer gutxirekin asko egin daitekelako, beste pertsona bati bere bizikalitatea hobetuko diozula pentsatzea eta horrek satisfazio handia ematen dizula. Eskerrik asko, Leire, Zorioneta, Ane. Zuei. Sarri, hantzen dugu zeinen garrantzitsua den bizitza baikortasunez begiratu eta daukaguna baloratzea. Esklerosi aniskoitza hurbiletik bizi dutenek argi daukate hori. Importantea da, era berean, informatu eta alde neurrian laguntza ematea ere. Bakoitzaren ekarpen txikiena laguntza handia delako hain entzunak ez diren gaixotasunen ikerketan eta zabalkundean. Gaur, esklerosi aniskoitza. Tabi Arzer.